Lehenengo euskal gitarrak gitalde izango da. Eta zuentzako herrinak dugu, elburu, abudu, liburu, inguru eta seguru izango dira. Durangoko azokak bisitatu dugu, bertan ikusgai zeuden amaika liburu. Baina zer erosi ez nekien seguru. Bueltaka pasa ditut bi ordu inguru. Ea bai, ama. Santa Luzi, gutxi, erakutsi, zuhurtzi, utzi eta igurtzi izango dira. Eta bertu segiren entzuko dugu bertu izango da. Adi edaz, eh? Ea. Abenduak amairu degu Santa Luzi, baserriko produktu dena. Erakutsi. Baina krisiak nahiko pobre gaitu utzi. Kalean jende asko eta diru utzi. Biziketa, kolpeka, beteta, meta, horreka eta kolpeta izango dira. Eta bertsoa, errimari gareko bertsoa, jarraian entzungo duguna. Adi, beraz, azkarrak. Olentzerok ekarri zidan bizikleta, ta kalean nindoan humorez beteta. Baina koska batean galdu nun horeka, gutxigatik ez nuen apurtu kopeta. Eta adik jarraia entzun dugu bertsoari. Oso guztoko dugu denok telebista, bertan irteten dira amaika artista. Doraemon, Son Goku, Shinchanpa, inola ere Gantzen aien Bista. Bera, bera, bera. Ja, zirkapena ez du ez du. Lehenengo pasteko bidugarren proa baino lehen. Hortxe. Euskal eta rakieta azkarrak entenu den puntu din momentu zarretik. Eta triku eta sortinak. Lehenko barrenduta egin damar eta egin puntu din. Ea. Eta jarraian, esan ezen txanda egitxi da. Ba, lehenengo hasiko da, Euskal Gitarrak bitaldea, eta esan bezala hiru pista, esan ez moduan emandakoak, eta azkenean azontu beharreko elementua. Euskal Gitarrak bi, azteko prest, hoi segunduko denbora, izango ez duen, pista horretza azantzeko, bai? Argi esan, hitzak eta, bestela ez dugu gontzaten dugu, bale? Bale. Ea ba, lehenengo esan behiza? Ez da. Demora? Filma? Ez. Familia? Ez. Filma ez da, filma ez da. Fama, bai, segi. Fama, nik? Ez. Nain? Ez. Ea, demora, demora, demora. Prest, demora da. Modu asko. Bai, modu, bai. Askotango. Bai. Daude. Bai. Bikote. Ez. Bilakatuta. Ez. Ez. Plan. Daude. Bikote. Demora, demora. Bai, gazkenean. Ateratzen. Bai. Dira, gehiena. Bai. Eta... Bai. Mendira, joaten, bai. Badenean, ez, bagara, bai. Bertan minuko ditugu. Bai, oso ondo, oso ondo. Dua berkista, bai. Eta, zertaz ari gira? Erre txikoetaz.
Ea, oso ondo, berri txikoa, bai, horretan. Berri txikoa. Ea, baleniko pista, denbora. Eskutuan bai ondo. Horretzen. Ez, horretzen ez. Eskutuan ondo, segi. Bai, ondo. Da, bai, da. Bai, pista. Eta... Bueno, horreño. Eriko prest, denbora. Ondo. Ondo, bai. Zer? Esan. Venga, bota itzak. Etorri, bai. Etorri jo. Etorriko. Bai, ondo. Jaizkizu. Jaizkizu ez, baina bueno, ez on. Ea, hortxe. Denbora. Zukatean. Bai. Zukatean. Zu. Zu ez. Za. Za ez. Zuta. Aurretik, jarri bokal bat aurretik. Ese horri, jarri bokal bat. Az. Az ez. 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 Denbora hortxe. Ea, santer bai. Arratoiak. Hostia, roto ya, azenari, azenari. Lehenengo pista, ikusteko prest, eta asmatzeko prest. Ea ba, denbora. Gora. Gora ez. Guri. Guri ez. Gure. Gure, bai. Herrian. Bai. Ez da, ez daude. Bai. Asko. Bai. Baina. Baina, bai, ondo. Horietan. Horietan ez, a ber. Baño. Bueno, esta pista... Ove. Ove, bai. Da, duzu. Duzu, bai. Txantxa. Txantxa ez. Txintxo. Bai. Txintxo, txintxo, bai. Betetzea. Bai. Beraie. Beraie ez, beraie ez, beraie ez. Berak. Berak, bai. Eta hiru garen azken pista. Ea, azkarrak. Denbora. Asi. Asi ez. Beste, bokala jarri da horrean. Sua. Sua, oso. Ez? Oso, bai, ingo. Segi. Oso, ziki, bizkor. Bizkor ez, biz. Bi. Ai, horraño. Eta zer nos harikera, azkerrak. Udaltzaina, ez zen udaltzaina, ez zen jaten oso ber baina, semaforoa zen. Sorgina prez. Ea ba, lehenengo esan meza, hor txer. Milaka. Milaka ez. Ea, ez zen meza, dina. Malko, bai, malko. Venga, segi. Malko, gure. Malko, zer? Grisak ez? Horreño, ea, bigarren pista. Denbora. Luke ez? Luke, ez dira atea zanda, o aldau, ez dira horrena dar. Luke dar. Luke dar. Ez dira, leku, osea, Luke, zer, ez dira atea? Leku, venga, bai, segi, venga. Venga, segi bai. Abaño. Iru barret azkena. Denbora. Iraia. Iraia, bai. Asi. Bai. Uri. Zer? Aurreti. Bai. Ezin. La. Bai. Azu. Bai. Maleta. Bai. Hortxe, horrein. Eta zertu jarri gira. Ea ba. Hemen zun bat. Irazkina gutxiatik. Aire portua zan. Aire portua zan. Ezen izatek urruti. Ego zik azkamartun do. Ego zik
Torkiña ya por esa marco Diego. Verás. Es que hace Torkiña. Miguel es el Icaña, 29. Me gustó a ti. Bakoitzak, lau erogunetiko. Esa momento era zuleko. Ea, diarra erogunetikoa. Euskaitarrak dira, bai. Venga, demora. Zezena garrapatu eta gero. Adarka da. Zezena garrapatu eta gero. Errenka. Errenka, zer? Errenka, errenka pa. Errenka, errenka. Zer nago erren? Erren. Errenka da ez? Zer da hori? Errenka noa, errenka noa, errenka noa. Zer esan zanea? Ea ba. Triko, dintzako bigarra erolitikoa. Venga, denbora. Benetan kantari fina bat.